Arluxet iztegi entziklopedikoak onela definitzen du gaurko hitza, untxi izena. Zoologian leporidoen familiako ugaztun lagomorfoa, berrogei zentimetro eta nahikoa belarri luzeak, isats laburra eta atzeko hankak oso garatuak dituena. Koloniak osatzen dituzte eta lurrean egindako zuloetan bizi dira. Zenbait arraza etxekotuak dira. Uzeiren sinonimoen iztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu untxi intzarentzat. Lapin, koneju. Elu jarriztegira ere jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez eta ingelesez. Joki Muñozen antzararen bidea nobelatik, pasarte bat hartu dugu gaurko itza testu inguruan kokatzeko. Tomate landareak alde batean, ale gorri anpulosoek zeharo okerreginda, eta fruitu arbolak bestean, oparo, mukururaino beteak. Mertxikabana hartu dute. Mermelada ziruditek esan du mutiko serioak eta artxintxarretan moko kariziren oioak zirikatu dituzte pixka batean. Buiaka, antzara tente arroi begirik kendu gabe. Untxiak aztoratu dira kaioletan, irribera, Espainiak zikin-zikin urreratu zaienean.